agertu gara momentu baten. Kaixo eta ongi etorri Gamerontxearen laugarren denboraldiko 15. atalera, danera 73. atala, 2024an sartuta, ja bigarren saioa, eta, bueno, esaten genden bezala, nahiko astelen daukagu, hemen teknologiakin, badakizue nina bilela gaur tekniko lanetan, nola aritz joan jakun Austria aldera, eta, bueno, betikoa ez, esatia astero egongo gala, Twitchen iten dugula lehenengo saioa, 5:00 astelenetan, eta gero naiz irratian, 8:00 aurrera, igandeetan entzuteko aukera izango duzuena. Baita, bergerako txapa irratian botatzen da, eta entzuteko aukera izango duzu, ikusteko aukera YouTube, Spotify, eta bestelako plataformetan. Gamerontxea komunitatean, dauzkagu bi leku klabiak, ezin dena galdu, bata da gamerontxea.eus webgunea, eta bestia Telegrameko Gamerontxea kanala, así que animatu eta sartu inungo arazo barik. Eta esan duten bezala, hemen erekin landeruntzu eta gure gidoilari bikaina, eta aritz Odriozola, Juan Jakula Europa aldera. Haupa. Haupa, bai. Damian, beltzean ikusten da. Entzun egiten gaituzte, baina ikusi beltzean. Ostra. Pantalla beltzean. Benetan. Zuzeneko arasak, ez da pasatzen. Listo, vale. Bueno, hori, ikusten dazu ez, lehenengo grabaketa egiten dugula Twitchetik, eta gero entzun, egiten gaituzu aparte, baina, karo, ikusten daren antzako, beti pintzen ditugu bideoak, webgunearen irudiak, eta hor, faltan bota dabe gure aurpegia, ez dakit ona erotxarra da, baina hola geratzen da, eskerrik asko abisatzea zen. Horixe, bueno, betxeten txutia garrantzitsu ez? Justo hori neban komentatzen, ez? Kiston astelena, ez astelena juega gaiti, baina astelen giroa, bentzan ere buruan, eta teknikari lanak egiten, así que dozer gauza espero zeikie. Bueno, emozina da, listo, hori da interesantiena. Emozina asko gongo da hor, bai. Egia da, bueno, nahiko suabe hasi dugula urtea, ez? Espero die gauza asko, ikusi ginoan bezala joan zan hastian, baina oin emoten da, geldialdi bat atorrela, erotorri gala gabonen ostian, normala da bezala, eta hasiko gala arrankatzen hemendik aurrera, ez? Orokorrian. Horixe da horre ikuspena betxe, eta hemendik aurrera bai egotie gauza interesgarritxu hauek, bai bideojokun aldetik, bai gero, ez, iragarpenak eta bar, segiz izan azkenengo gunetan ez dagoen nolan albizte bat inozune, bombazo esalakorik, ez? Baina badauz zurrumurruek eta beste kontu batzuk, orduen espero dugu baietzatzen hastietan ja arranketi kontuek, eta bueno, gauza interesgarrizek eltzi gure gana. Osondo, nahi baldin baduzue, albiste tara joango ga, zuzenian, eta ikusiko dugu aberse daukagun, azte honetan. Perfecto. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, lehenengo notizia, Lander. Xboxen... Esan. Bai, hori, aipatu dut ezla zurrumurruek, ez? Eta justo urte hastiketatik asko entzuten ibili dena izan da Xboxek sardikola eskuartien. Eta azkenean bai ez da duen da, urtarriak 18-rako, bueno, zuzenekoa entzuten zabizenok, datorre nostegunerako, eta bestela, ja, naiz irratizen gauzenerako ja montagongo da. Aurkezpen berez izango deu, Developer Direct, dala, noiz ipini ditzen da aurkezpen bat, batez be euren berezko jokueri, ez? Xboxen etxeko jokueri zuzen dute. Eta, bueno, egiz izan, aspaldiko partez bai esan behar dut, Developer Direct interesgarriz izango dela, ze joku nahiko potentetxuek deki ez eskuartien. Igual, nire pasea da askotan, ez? Xboxegaz, Halo edo Forza dalakoak, bueno, vale, interesgarriz dire, baina ez toztiek guztizera kartzen, baina untxe datozenak, orokorrien, bai, orduen horrek osa potentia datoz eskuartien, bai. Izen ondixak. Horixe da. Eta lehenengo igual, bai, ez ados nahola hor. Askotan, igual marketing asko jokatzen dute zera, beste handietara edo klasikotara esala ezkeuna, baina nik uste Xboxentzako interesanteena, ikusita aurrekoa nola atera diren, ameneango dela. Bai, ez da, ikusi dugu izen handize, puntzen momentuen hor, buelta bat merezi da bela.
ez dakitze estudizioan aldetik, ikuspegi aldetik, baina bai, beste hainbat proiektu txikizago esango dugu zentsu baten dekizela, baina lan dabe A3 dira, baina txikizago igual ez dizelako horren saga potentiek, baina interesgarri zedeki, lehenengo azazteko, aspaldi, bineta gota batien iragarri bien, baina oinartien ez dugu ezer egizago ikusi, eta, bueno, Indiana Jonesen arkeologoan bideojoku barri zeator, eta Machine Games taldiek garatuko dugu, ez? Iragarri da bena developer direct honetan, lehenengo ikusko dugu jokagarritasuna, aspaldi iragarri bien bidizoan bineta gota batien, besterik barik irudi pare bat agertzen ziren kontzeptak, ez? Arte kontzeptuala bakarrik. Eta hori datorren ostegunien, ikusko dugune da lehengo jokarretasuna, eta 10 minutxu eskainiko dotxiela aipatzen da. Ez dakitxo zorik izango da jokarretasune, garatzaileik elkarrizketak eta lako guzek. Baina, bueno, argi dau aurkezpeneko izar nagusi izango dela. Egize da, igual Indiana Jonesen bideojokuetan pentsekeran, aventura grafikoak datuzkuzela burure ez. Baina, Machine Games, espadak izuen dire Wolfenstein barri zen garatzaileek, orduen suposatzeko da hau izango dela akzinozko joku, ez? Bueno, betxetik makaido nazizen kontra, tiroketa batzuk, puzzleren bat edo beste, alako zuzer. Baina, ikusko dugu. Indiana Jonesen jokuek, nire detxako betik edabe kutsu klasiko, ez? Nostalgiko hori. Orduen gogoa badikotez betxetik ikusteko. Nik uste Uncharted formula aplikatu dutela, estilo hortara. Apustu inbertuan dugu bentsat. 3. pertsona edo lehenengo pertsonan ustezu? Hori ja ez dakit. Baina izango la akzioa, aventura estiloa, tiro pixkatekin, baina jokoaren zentrua izatea tiroak, eta hori momentu oso cinematografiko oso espektakularrak, eta bueno, ni bentze formula hori irutzen zait egokia Indiana Joneserako, geroz. Aventura grafika bat ikusita estudioa zein dan, eta gaur egun aventura grafikak daukaten demanda edo esan dezakegu, ez deta ingarbi ikusten. Bai, ez dakit, igual aventura grafikoa dire zar-zarrenak, gero bai egote ziren, ez? Beste hainbat bideojoku, ez? Arkeologonak ja bazirenak justu aipatzen duzu moduen, ez? Akzio aventuraskoak gehitzu hau, 3. pertsonan eta bar. Baina, bueno, ia zerretzen dabe, jain bat zurmurru dauz, izena be filtre da, edo bentsete hori dini, The Great Circle izango zan. Orduen bai, zer ikusten dugu, ni bentsiko gona ikotxu, eta ganera Machine Games, egitze da azkeneko Wolfensteinek ez dizela izen igual kristonak, baina The New Order, aurrengo irratsaioaren baten aipatu guretena, pila guzti dut, askotan paseoten joku da, orduen gogoak bai adoz. Bai. Ahora, azken finean Tomb Raider bat, baita ere. Bueno, Tomb Raider estilorare izala izke. Tomb Raider gaur egun 3. pertsonan, bai ez? 3. pertsonan, bai, 3. pertsonan da. Beni da beti, alako jokuek, ni esko guzti ez, baina beti zela antzeko girotxigaz, ez? Beti arkeologoak eta bar, esan gutxut, dauzela alako akzinozko eta aventurasko joku batzuk egitura berbera jarraitzen da bena edo, baina beti deki bai antzeko girotxe bat gitxi gora bera, orduen. Baina, bueno, beti ondo saltzen dizela, bai. Bai. Eta ze botako zinuan faltan, igual, esaten dut. Ez que, karo, ez dakit, ze joku izan leike antzekoa? Egon leike jokuren bat antzekoa? Tipo Tomb Raider estiloko bat, baina ez esatu kontemporaneo gehiago? O Dishonored bera, izan leike? Adibidez, ez zeti bakarrik alako arkeologo rollo fantastiko kutsu horregaz, aldiz izan adibidez, ez, fantasiasko mundu baten, edo beste gozatxu batzuk, ez, beste girotxe bat hartun guztiz, eta horregaz jarraitzu. Ze bai badauz akzinozko eta aventurasko jokuek zentzu horretan, baina azken aldizen ez gabiz ikusten izen potentiek. Baina ez datu este bat ezburure, baina etorriatena burure da medieval dalakoak, ez? Zakitxolako aventurasko joku klasikoak beste girotxe bategaz. Barretizte fantasiaskoak edo futuristak, baina bai foten dire faltan, ez? Produkzio handizek. Bai, egia da, justo hiru handienak, ez? Zahar naizela gora ziriazo. Bai, azken niri guzti bat esenak dizelez jokalari bakarrantzako, ez? Historizo aldetik potente izen jokuek,
hortara tiretsi gureko neke eta gaur egun bidie beste bada eta dire gaitzen bat multijokalari handizek eta bar. Bai. Ojala Medievallen remasterra, Erosiko nuke begiak itxita. A ber, Egin ara be... remake bat, baina Bai. bigarrena da faltan egon zen hor egon ziren usto zurrumurru batzuk bigarrena gaz jarraitzeko asmodeki da, eta bar, ez dakit, basiko zen. Olako kasuetan beren burua beste behin dabe, frankizia batzuk. Zaten dute, niretzat Legacy of Kain, izan dela nire famosoen, oza, nire favorito eternikoa, sartu zen, zela zen, nosgoteko olako multiplayer bat sartu zeban, eta hor ondoratu zen. Eta hor durazte, niretzat brutala zen. Bai. Egisa, hola da. Baina, bueno, behintzet, urrengo aipatuko dena, esango dugu zentzu baten alde horretik doala, ez? RPG kutsu gehiago dekon arren. Abouet, hainbat iderza aipatu dugule gure jarratzaioan. Bueno, Xbox Games Showcaseen, pasadan ekainen ikusi genduen lehen aldez mugimenduen. Obsidian Studiosan bideojokue da, hainbat RPG handi garatu da bezan taldie. Eta egize da, emoten da belna, baino txikizago izango dela azkenien, danak espero gondun alako, Skyrim bat edo RPG oso handi bat. Eta momentuz esan da bena gaitzik, eskala txikitxo goiko deu, baina, badeko, kutsu nahiko interesgarri ze, olako fantasiasko RPG bat izango da, lehenko pertsonan eta bar. Baina, suposatzen da, Obsidian izen da, erabakizek eta historizoak be garrantzian dizeuko da, bela. Orduan, ondo eruten badabe, igual Starfielden eta Elder Scrollsen zalintzat, horreko dugu, bentzet. A ber, eske azkenean, itxuraz geratu da sarra bezala. Egia esan, ero ez da bela ematen ezer berririk. Osa, hori da sensazioa. Baina gero egia da, Obsidian be ona diela. Eta dana ez dala izaten grafikoak eta itxura, orduan ikusiko dugu. Habe, ze topatzen dugun. Nere bentsat da, hau, aperitibo bat, urrengo Elder Scrolls erako. Ia espada nobila azkenien, Ostia. Zagit, beste hori. Hoxe falta bentsat. Eskalatzen izagoen izango da, baina... Ez, probatzeko gogoa daukat, baina hori bat ez be ikusteko, zer, eta gero, ez dauka jaipik, Bai, epatu birra, Indiana Jones eta Bout hau, ondino ez tekiela, argitaratze datarik, baina espero da, aurkezpen honetan emoti, zehazti horrena, osak, Indiana Jonesen adibidez epatu dutena, 2021-etik dabiz garatzen, orduen, eta, dabiz garatzen, iragarri bien, garatzen harin jauti dabiz, orduen, 2024 kaleratzie esan izango, inungo zorak erize. Eurrera etzen dugu, erakutsiko da beste jokue developer direct honetan izango da, ja hainbat bider ikusi dugun bat, Ninja Theoryk Senua Saga Hellblade 2 erakutsiko du barriro. Oneri be argitalpen dati efalteako, 2024ako zehaztute dau, baina uste dut egune bera ez dagoela zehaztute, osak bardine, segurunik bertan momentuen zehaztuko da azken finean. Eta bukatzeko, azkeneko joku holan baieztatu dabena egongo dana aurkezpen honetan, da nik egizizan gitzi jarraitzu duten bat, baina azken egunetan ikusten irudizik eta bidizak oso interesgarri dana. Deitzen da Ara, History Untold, eta dalako Civilization estiloko bideojoku bet, Oxide Games taldiena, dizela barrizek, baina antzineko Civilizationetan lan egindakoak. Osa, que orokorren ikusko du alako, estrategia joku bet, batez be kudeaketie, diplomaziz eta alakoak nagusiko zena, hartatzeko zena, baina oso itxura politieko, eta ia, gogoak ikusteko gehiagonena. Hemen, Ara ere izango da Civilization bezala garaitza harretatik hasi eta evoluzionatuz berrietara juten ziala, edo soilik aro konkretu batean? Ikusi duten agaitzi, bai, ontsa ikuski dugu salto baten Steameko realtien ezer jartzen badaben. Baina nik ikusi duten agaitzi, ez dakitze, ze arotatik hasten da noiz amaitzen dan, baina alako oso zer esango zan bai. Trailerrean ikusten da, aro modernora bentsat iristen dala, ez? Guztiz. Trailerko, gehiago ematen duzea, Sinfiti, Skylands bat, baina bai ikusten da, ez? Gero eisa, dana utxik, Stone Age, bezalako tribuak ikusten dira, bai, ikusten da nekazaritza oso goiztia. Batez mapie, ikuspegi urrundu eitzen da, eta hori bai hartzen da Civilization kutsu gehitzabe, bai, baina bai. Hexagonoak dire edo pentagonoak Civilizationez gogoratzen ja, baina, hexagonoak. Hexagonoak.
alboratu ditzen dabela moten deu, eta, bueno, olako egitura aski hau bategaz, baina antzeko, ez, premisia. Bai, itxura hona dauka. Eta, bueno, ez dugu zehaztu azken finean, azteko da baina Activision Blizzard ez da egongo, aipatu da benez bertako garatzaileek ez dire paseko zuzeneko honetatik, ja Xboxenak dizen arren, baina bai agindu dabe Xboxekoak euren blogien, laster zozer berezize edo bentset albiztiek euko duguzela, ez du dizonen inguruen. Alan dabe, hori, developer direct hasiko da urtarriak 18 zen, 9 Twitch eta YouTube bidez jarraitzeko aukeri gongo dela esango neke. Eta ordu bete inguruko iraupen hauko da. Ez da bezehaztu, baina bai izan dabena da 10etan The Elder Scrolls Onlineen beste zuzeneko bat hasiko da bela, orduan suposatzeko, ez? Bata bestin atzetik bide jungo dizela. Eta zurrumurrukoaz jarraitzute, Xboxek azken egunotan hainbat jaso deuz, eta interesgarri zena eta apurruete industrize aldatzeko aukeri euko bana, ikusko dugu ia ze eskalatan. Hainbat iturrin arabera, euren bideojokuen atala, Microsoften bideojokuen atala beste plataforma batzuetara edatzeko asmoa dekie. Zehazki Nintendo aipatzen da, PlayStation bebai aipatzen da iturri batzuk. Baina, eskabiz ezaten joku nagusizek ez, lehen esan duguzena Halo edo Forza bat PlayStationen edo Switchen ikusko dugunik. Hombre, Switchen potentzialetik Halo bat pixka zaila. Bueno, igual... Lainoak inez bazu egiten? Bai, edo remasterak honek The Master Chief Collection eta holako bueno, horiek bai agian. Kero hori egongo zen igual. Printzipioz zurrumurruek ez filtrazioak ez da bezorrek aipatzen. Esango dugu Xboxen bigarren mailako edo, ez dago esan gure txarrago obie dizine, bigarren mailako jokuek helduko zirela Switchera. Sea of Thieves, edo pasaden urtien estrenesan Hi-Fi Rush adibidez. Orduan, apurruet erabakize jungo zen Xboxen azken urtietako salmenta gaitzik. Antzadanez, bai Xbox One-ek edo Xbox Series kontsolak, ez da behorren beste saldu, batez be Nintendo eta PlayStationen kontsolak azalderatute. Orduen, euren jokuek beste leku batzutara heltzeko asmoa deki azkenin, Xbox Game Pass eta alako zerbitzuek ez apurruet promozionatzeko edo indartzeko helburu egaz. Eta egizidanik ez dut ikusten horren besteko zorakerizidanik, bai ikuste dut, joku txikiza honek beste plataforma batzutara heltzia. Harrigarri egiten zaitena da, zaten da, hau logikoa irutzen zait, egitea Microsoften partetik, eta gainera nik uste, game irauntzeko Telegram taldean ezanun, eta egokia irutuko litzeak ez, alde batetik esklusiotasunak galduko litzateke, eta nik beti nago alde esklusiotasunak galtzera, ze hartara mundu guztiak, joko guztiatik disfrutatu dezake. Baina, harritzen hauna da, zendi agoratzen ez pandemia garaian, PlayStationa erosi nahi nuela, ezin zela, edo, erosi nahi bazenun €900 hartzen uzela, kontsola bateatik. Eta Xboxa pila bazauden estokean, baina non baitetzian saldu. Eta Microsoft planteatu erko luke lehenagotik. Hardwareak beak zeati faiatu duen baino, Xbox hardware aldetik ez da bat kontsola txarra, zerrek ekarri duen hori faiatzea. Bai. Ez nago hain ziur, jolasak jende batek izateu, igual ez da nire kargigarria hardwarea, esklusiotasunaz daukaz, PC, konsolako jolaz guztia PC-en ateratzen dialako. Baina nik uste Xboxi falta izan zaiola joko ona falta izan zaiola. Halo atera da, eta ez da, zinpena ni gloria pasatu da, Starfield atera da, eta, txarrata dena zemete izaten dutena, gehiago Kubenetan potentiek izen behar zirenak, ja ez apurete pasadatara bezenak, ez? Urteko jokurik handizenak izen ziren, bere gara izen, Starfieldoen gitzi. Baina arrazoi dikozu, software aldetik, jokuen aldetik, ez dugu asmatzen Microsoftek, eta estudizak erosi, eta alanda be, estudizioak joku eskazak aleratu, ez? Baina dikero denbori emon biajatzu, ez que buke insignia da falta jako. Bai, baina... Alo dauka, Ez baina esaten, bueno. 260 exitu aukibazun, aloatik da. Bai, 260, nik enaban erosikoin Xbox bat, alo bate baitzik.
Karo, baina orduan galdera da, alori zer gertatu zaio. Bai, ez, Eta galdetzen dago beste adibidez, enpresa danari, bai, Bueno, txatian galdetzen Bueno, dago, bai, bai. Erikek galdetzen dago txatian, ia irten dien multiplataforma izan dien beste batzuk PS bostian, Skyrim edo Fallout. Ba, nik Claro, esan nuke, etorkizunien zer paseko dan. Komunidade handia daukela. Bai, baina ez dakitzetena etorkizun baten, karo, TES 6 bat edo Starfield bera, ez? Helduko badizen PlayStationera, hori ja salmentan araberako gauzi izango dela suposatzen dut. baina orduan ez dezu egiten, esklusiboak ez dituzu jolasoiek egiten, zure kontsola kentzia nahi baduzu merkatutik. Hau da, hardwaretik ertetzen nahi baduzu eta soilik softwarean zentratu. Esan nahi, zuk The Elder Scrolls garatzen baduzu, edo, bueno, ez dakit, olako handi bat, eta jartzen baduzu soilik PC-erako eta Switcherako, bueno, Switcherako ez dakit, nola jongo litzaken, baina, bueno, imaginatu milagro bat. Bethesda beste joku dana moduen gitxo gara. Claro, eske milioiak galtzen dituzu. Milioiak salmentetan, hain naiz. Ez milioiak eurotan. Milioiak salmentetan galtzen dituzu PlayStation ez sartzeatik, orduan. Ez dakit. Irutzen zain Microsoft da bilela, bandazoak ematen, eta jakin gabe zerrein. Hobentzan nik sentsazio hori daukat. Bai, eta hori, aipatzen juna zena bai, hori dinezu ez, Halok eta bestiek ez da bela asmatzen, baina eske gero erosi da bezan enpresa barrizek be, ez da bela asmatzen, horreko Bethesda adibidez, Starfieldegaz, eta Bethesda barruen Arkane, ez, Redfall kaleratu da bela, danok espero gondun jokuet, eta oso txarra urten dana. Diablo lau adibidez, ez da izin esklusiboa, baina, bueno, Activision Blizzard dena, danok espero gondun, eta azkenien, erdipurdik eurten da hor. Osea, esteko sorterik PS, erosten daben estudizo handizek. Ez, baina niretza bedio jokuak pixka forzauta bat, ez, Redfall oso forzauta egiten dan sensazioa, ez, emoten dau. Eta gero Diablo B irugarrena ez pentsa, osea, jende asko jolazten da, baina ez da funtzionatzen beti, lehen funtzionatzen zaren bezala. Ez dakit, jendia igual beste zozen zain dago. Zuk ez duzu guztia atxikitu daitekela sorteai, eta ez. Microsoftek erosten ditunean agindu batzuk ematen ditula, edo politikatzuk ezartzen ditula enpresa betan, non gero gertatzen dena. Ez dut ustez, justu aipatut esan joku honek, ja erosi aurretik garatzen egon dire. Bueno, bai, hoien kasuan, bai. Orduen, gero bai, Redfall beste gauza bat izan biazan, ez? Hasiera baten. Usto eta zikera baten, baina espaldi. Gero ja Arkanetik bai, bueno, Bethesdatik erabaki biela, edo Zenimax edo barrezen hondik. Bari, multijokalari zerbitzu joku beteitzi, eta hor aldaketa handizik emon zirela, baina hau Microsoftek zer erosi aurretik izan, espaldiko kontu da. Ja. Orduan jundizela erosten, estudizo eta enpresa batzuk, oso garestize, Kriston Family ukidabenak, Gospi ukidabenak bideojoko munduen, baina gaur egun ja, ez dizela goza bardine, ez dauzela garatzaile bardinek, eta igual, ez da biela horren beste merezi. Orduen horbe hankasartze pare bat seguro egon dizela Xboxen, Bueno, Microsoften. Baina, bueno, esaten dute Game Passa ondo da bilela, eta mate horrek salbatzen dula. Ze Game Passak ez bazion funtzionatu Xboxai, nik uste, Microsoftek iturria itxiko ziola. Ja, baina ondo dabil, erabiltzaile kopuruen, ez? Gero, errentagarri zedan edo, ez? Ja... Ez que data hori hundik inok ez daki uzen badan. Karo. Orduen, ja. Osea, ondo dabil, hori izango dutxu zuten hasi arte, ja, ez da? Azkenengo momentu arte izango dutxu ondo dabil, bai. Ez da atera, bueno, zeko horatzen naiz Sonicin eukizuenean epaiketa Microsoftek zea, hori, Activision Blizzarden erosketaren aferan inguruan. Datuak irten ziren. Bai, baina, etzan atera zenbat irabazten zuen eurotan, dirutan nahi nezen. Game Passakin. Bai. Bauka buruan milioi batzu ziren, ez da gizortzi ora mazortzi, olako zoze. Bauka buruan. Baina hori, sortzi milioi bakarrik, hori oso gutxi irutze zaita. Baina igual landarrek esan da bena. Osea, sartzen dituen jokuekin. Eta euro batian regalatzen. Claro, adibidez, aspaldiko oin hiru hilabeteko albiste bat, hilabete bakarrien, 250 milioi dolarreko irabazizek lortu bizela. Baina, claro, gero zenbat diru, ez, izten daben zerbitzu hori dana
kudeatzen, tratuek egiten garatzaileek eta bar, hori benetako irabazizek ez dira ipatzen, ez? Ez dakit ze hori, ez dauka datuak parian, baina egia da hori, fakturazioa eta irabaziak ez diela gauza bera. Claro. Ordu nere galdera da. Hardwarean defizitarioa alima da Xbox. Eta softwarean Game Passa bai, eta, esan dezagun, egia, Xboxeko jolasak laukatu gerozte dituzte, ze gehienak egiten dutela, Game Passa pagatu eta ibili. Eiten dugu, ni barnean. Hortaz, dirua nundik ateratzen du. Adibidez, Phil Spencerreko gitxi esan ban, bai badala, ez? Errentagarrez, diru irabazten dabela Game Passagaz. Oin, benetan ze puntutara ino hori jazta bezeazten. Osa, azkenien, justuen bada bizen diru irabazten, basta bezatako, balizo. Bueno, ja beti entzuten die zurrumorroak, ez? Igoko eida bela. Azkenean, zuk montatzen dozunean erabiltzaile asko, eta lotzen dituzunean pizkatu itxutzera, hori erabiltzera, eta gero naiz eta igo, eta asko galdu, asko geratu ingo diebe, bai. Eta hori kalkulatu eukiko da, pentsatzen dut. Ja. Gutxi gora bera. Bueno, eta ero baitare, Microsoft dago batzetik, danoak ikusten bat diru daukan. Baitare, potentziatzen segitzezu Windows. Bai, hauek ez dela pagatzen da. Windows. Ze Game Pass ez dakit ibili leizke Linuxen. Ofizialki Ez, ofizialki ez. Ez dekozu nabigatzaileko berzinoa, baina ez dago berezko aplikaziorik Linuxen. Eta ez dut uste espadan dana ja trastera, ez da batako alakorik. Baina, bueno, bukatzeko ja albizte honegaz, epatu dugu beste plataforma batxotara edatuko dela, ez? Edatuko dizela Microsoften jokuek, Nintendora batez be. Eta, claro, otsailien, ja azken urtietan otsailien beti bete dabe Nintendo Directa auki dugu, zuzenekoa. Osak, iturri batzuen arabera, bertan ikusko gendun, Hi-Fi Rush edo Sea of Thieves, igual bertan ikusteko aukera dauz. Osak, bueno, hilebeteko epien ikusko dugu egizedan edo ez. Ja. Oso ondo. Bai, nahi baduzuen ja albiste hau, tempora nahiko txomondo gule, ez? Albiste honegaz, ondino, trailerrak izen bi herrien aurrera pena darien, osak, urrengo jarraitzen dugu, ez? Urrengo gaitez. Hori da. Bueno, bai, euskerazko bideojokuen zerrendak aurrera egin jau, eta 2024 urteko lehenengoa uste dut, ez? Bueno, bentsate guk publikatzen duguna, da Jurassic World Evolution B. Eta, bueno, hau RFAU izeneko, ez? Saliak egin jau, euskaratu dau. Eta, ez dakit, probatuta daukazuen edo, ez? Berez jokua. Jolastu nebala eurrekoan demora edo lako zuzen. Aha. Benetako demoa, ez? Guztortako demoa, Baina, bai, da lako kudeaketa da estrategia bideojoku, ez? Badeko Jurassic Parkek antzine, no sé goratzen izenagaz, Genesis, ez da gizlago zazan. Eta, bueno, dalako taikun moduko bat, ez esango dugu. Zure parkie kudeatzen duzule, dinosauroak, izatzen ezabiz, kartzen ezabiz ez parkera, eta horrentzako instalazioak eraikitzen, gero aparte publikoa kudeatu behar dozu, ez? Parkera datozen bezeroak eta bar. Orduen hor ja bi mekanika desberdin batute, nahiko joku txukun eratu bien, lehenengoak balorazio hona jaso bazen, eta bigarren nahi izan ikustut, zaztu jakin bez existitzen zanik, eta estimen ikusitze, nahiko balorazio desentideko, osak itzel, olako joku bat euskaratutu gotia. Lander, estilo honetako dinosauroan beste jolaz bat dago, baita ere parkea montatzera eta zenik horrelako baten nahiko berria dana, ibili nintzen. Esan behar ez duen lehenengo partea, igual. Ez que hori dudatzet, lehenengo partea da, baina han etzai dirutzen Jurassic Park pelikulan zea hori zaukanik, ez dizonatzen. Ez dakit zer zan, egon gitzi, eske honek bai gote ziren nahiko modan. Operation Genesis deitxezan bai nidi inotena, aspaldikoa. Baina, ez dakit olakori barririk egon badan aparte. Eto, ontsa esan hori zuet. Eta esan beharatzen. Lehenengoan. Gero hemen, desastria eta gertatu leike, gertatzen da, eta kontrolatu behar dozu, baduka akzio puntorik.
Uste bai, bueno, aksinioa barik ez, apurru eta ja kafrein haitzi, bai. Bai, da Uste sintetiko ondamendi bat kudeatzea. hori da, Olako zerbait. hori da. Vale. Alde bela ies egin edo, ez, igual beste jartzen badozu zen bi dinosauro mota desberdin, kaiola berdinen, hori, ez da, erasok egoti eta bar, holako guzak uste pasa altzela, bai. Baina, akordatzen Bueno. ez, lehen ibili nintzenean bintzat, jarri nahiz jetzen, Rexa libre jartzen zenun, eta jendea korrika, ez da ikusten zen jendea jaten, baina bintzat jendea korrika iesi eta showa. Eta ero, inbertzen uste, dardo tranquilizantea edo bota, horrelako zerbait. Lokarazteko. Bai, da, buena, justo Erikek aipatzen dut txatien, ez? Jurassic World dizela pelikula barrizek. Eta bai, justo joku hau da, nahiko lotute uste dut pelikulan gidoizegaz. Osa, normalien Jurassic Parken joku asko guztiz aparte dudaz, ez? Bale, da, dinosaurioa, edo parke bat eta bar. Baina gero asmatu itxen dabe guztiz historizea. Baina uste dut da honek pelikulan gidoi jarretxetzen da, bai. Bueno, hori, ikusten duzuen bezala, Nexus Mods izeneko plataforman igota dago, eta hemen daren adibideko irudietan ikusten den nola dagoen euskeratuta, gainera, bueno, emoten dau testu asko dagoela zera da, euskeratuta, eta, bueno, esaten dau, elkarrizketan azpititulo batzuk izan ezik eta, ez, olako zerbait, bestela datu baseko sarrera gehiena berela zela da, itzulita. Orduan, bueno, lan bikaina, o lan bentsat potentea, eta eskertzekoa da, ez? Beste joko bat gehitzen duguna gure zergendara. Horizea. Bai, gainera, Tycoon estilo hauetako lehenengoa izango da, ez? Bueno, badago TTS da. Open TTD uste dela, ez da. Open TTD. Bueno, Open TTD dago, baina... Transport Tycoon mitikoan olako fork, bueno, klon bat edo. Merezi da bena, jolastea. Duan da gainera jokua. Bai. Eta, baina parke atrakzionez edo dinosauroenekin kasu honetan dela, horrelakoa lehenengoa da euskaraz hau, beraz. Bai gana pezeko jogalazen artean nahiko mitikoa edo ezagun izan da genero izan da beti, ez da? Taikunenak eta bar. Roller coastertikon. Nik transporti berai, zenbat ordu. Asko. Bale, hori ze, orduan eskerrik asko RFau, hau itxultziarren. Hori da. Eta monbiako probatxu bet. Itxura oso hona deko, ganera kampaina modalia deko bebai, ez da bakarrik ez, libre biltzi zure parki sortzen, errotak eta desberdinekoz. Eta gero pixka frikia dienentzat, jakitzea hori, 75 dinosaurien mota ikusteko aukera dagoela, eta, bueno, hori ez da izango bakarrik kudeaketa eta hori dana, baizik eta dinosaurioak gustatze jakon jende asko dagoela, ez? Eta hortik jolaztien nahi da bena be, horrera. Bai, zantzari barik. Bueno, eta albiste labur batzuk, ez? Bai, batzuk ez dire horren laburrek izango igual, baina orokorrien jarretxiko dugu zerrenda politxe deko bastion. Azteko eta behin, etxi suitxerako Game Boy Advanceko klasiko batzuk, ez darriko dire, Golden Sun eta Golden Sun The Lost Age, ez Golden Sun B izango zana. Azkenik ekarko dabez Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack arpidetzara, saliek tempora pilloa dorai eskatzen, Game Boy Advanceko bi joku oso mitiko dire, JRPG nahiko klasikoak. Eta egiz da azken urtietan saga hau ez da bela askorik zaindu Nintendo aldetik eta Camelotek. Bai jasoan Nintendo DS-erako 3. atal bat, baina ordutik hona ez dagoen inoz plataforma handi baten, eta sale pilloa dekoz. Osa que, bueno, jentieneko posik dau, penie, hori, expansion pack arpidetzien barruen dauela, hau da, Nintendo Switch Onlineko maila garestizen izango zana. Baina, bai, hau da joku geizen jasotzen da bina, azken Nintendo 64ko Game Boy Advanceko jokuek bertara heltzen dire, eta ize hilero da bi seguneratzen, joku nahiko desentikaz. Orduen, nahi badazun kontsola virtuala topera erabili, ordeko zaukeria. Aparte erosial izango da? Edo soik suskripzio hortan? Honek arpidetxe gauzaz bakarrik. En fin, Nintendo da, tío. Esto penimo destez, dauz joku pilloa guztien godaten aukitzi, ez? Nire liburutegi digitalien, baina ez bakarrik da arpidetxa bidez. Ordan txiristen esaten egien, ja desagartutzen dire. Ja. Zeni betxe badeko hori, ez? Digitalak izen arren
nire nik eta jente askok liburutegi zen eukitzeko biherrizena, kako txartean. Orduen, peni da Nintendok ez hori, ikustut igual hasta tiru getxa birazteko aukerioko biela bakarka salduzkero. Bai. Bai, zalantza barik, Osa, digitalan gauza honak eta txarrak, ez? Nola planteatu lezken gauzak. Eta igual Steamen hainbeste bildur ez taben ematen horrek, baina benetan existitzen dala, ez? Arrisku hori, beti izaten duguna, hemen nabarmena da, erabiltzen da modua gaitik Nintendok. Bai, gero ondo urtean dakola da, betiko la gente, ez? Bai, ez da desaten ondo ero, gaizki. Baina zuk esaten dozuna, nire guztako jaten nik nire liburutegian eukitzia honek. Eta aukeria, jolasteko nahi dutenian, azkenean ordaindutako gauza die, zure gauza die, eta, eta gainera teknologia baimentzen dau erabiltzia, ez? Osa, teknologiak lortzen dau erabiltzia erresa izatea. Hode, hori eman beharrean, ez? Eta gauza berriagaitik ordainduko dugu, ez, emoten dutzuela dana poliki-poliki, saltzen, satika saltzen, gero kendu, eta, ostra. Eta gane hori, dizela, emulatzailek, ez dela port natibo bat esalakorik, eta gaur egun, teko zuzela justo Game Boyko edo Game Boy Advanceko jokuek, horren errez, emuletako nabigatzaile bidez aldo zuen edo nundik boikorran, bestien. Gero ikusiko dugu erabat. Hori zeda. Justo olako kasuetan ibiltzie mugatzen, ez? Zelan erosi aldan, edo zelan jolastu aldozun, joku honetan. Nik uste luzerako bakatza dela. Kusko dugu, baina luzerako bakatza dela zango neke. Bentzak gure ikuspuntutik ez? Zalantza barik. Ni egin Nintendokin ikustet jendea ikakain izango dela buruti bera, eta jendea erosten segituko dela. Increíble, dutze zait. Hor ez dago, zalantza. Jolas honak ditu, baina politika atzuk hartzea ditu, nahi dutze zaitena, beste ozen egin gualu dituzke, kiebra jongo litzakena. Holan txitxiko dugu Nintendori egurre monda, saio guztita moduen. Eta paseko gara gure beste joku kutxun bategaz. Vampire Survivors, ja ize plataformatan dago, PC-en estrenetan azizan ez, gero Switcheko, Xboxeko eta mugikorratako berzinoak behaso duguz. Baina Ponklek, inban alako 2023ko laburpen bat ez, jokuek segunek eta jaso da bezan, eta zeberritasun eta bar. Baina etorkizunera begire jarrezan bertan bebai, Steamiko herrialdien. Eta bertan aipatzen dugu beste plataforma bateako garatzen da biela. Orduan, begire danak PlayStationen jarri dire, hau falte da ez, indie joku ezagun eta rakastatxo jasotzeko. Orduan, segurunik 2024 PlayStationeko Vampire Survivors ikusko dugu azkenik. Eta, horretaz aparte, beste hainbat berrikuntza epatu deuz, garrantzitsuna segurunik kooperatiboan online ibiltzeko aukerie, ja oin hilabete batzuk atraban, egunerak etie tokiko kooperatiboagaz. Eta, horretaz aparte, plataforma arteko gortako partidak, eta, bestelako elkarlanak, Among Us-egaz eta bar ikusi zen duguz, kaleratzen jarratxiko da bez. Nik uste ja Ponklek jendea kontratatuko zula bastante laguntzeko, ez? Ja, dimentsio bat hartzen nahi da, zeun ezki tipo bakarrak ezingo hau dana eman, azken finean. Orain momentuan dako zu PC, Android, iOS eta Xbox eta Nintendo. Eta Macerako ere badago. Macerako. Residuala izango da, baina bertzio horreide soporte eman berde jozu. Karo, eta gunerak eta pilloa da, ez da ja behin kaleratu duzule da, listo, bai. Orduan, pentsatzen jendea kontrolatuko zule. Eta, PC bai epatu behar da, eta gero PC-ko beste bertxinoa ez, motor barrizegaz jarraitzen da bela hori garatzen, eguneratzen edo, osakor PC-ko beste pi bertxinoa eusela sanleke, ize, bai. Hor, gente, ja espero deu ez, Vampire Survivors, eta ia altzen badan. Egon nintzen, por cierto, gabonetan, mobilakin jolasten Vampire Survivors, eta hasieran oso gaizki mobilakin jolasteko, baina gero... Atzegatu nien pixkat eskua ondo dago, Osa, mobilerako jolas bezala, Ostra, bai. Ez que jokua da... Hori bai dela aserto bat, Justo Microsoften esan duguna, Erosten dabela kriston presa garestiak eta ez dabela asertatzen, eta tipo honek, eserekin, Isa eserkin, pumba, kristonetako golpia maixan. Bai. Eurrera etxen dugu, albiste laburrekaz, geurra hasi da...
bideo-jokuen ekimenen artean igual nire gustuko honetakoa izango dana. Games Done Quick 2024 ekimenari ekin dotzie. Ez badakizun zer dan, dire speedrunnerran, alako azoka edo ekimen zuzeneko handi bet. Eta, etxen da bena da, hainbat egunez, bideo-joku desberdinen speedrunak egin, publiko aurrien, aditu pilo bategaz, joku bako txien azalpenak emoten, espektakuloa edo, ikuskizune eskaintzen. Horro nahiko interesgarri zizten da, batez be, ezagutzen dozu zen edo asko maite dozu zen joku horrek ikusteko. Azkenin aditu pila dekozuz geuza jokuko garapeneko gauzak azaltzen edo trukoak aipatzen eta bar. Oina adibidez, sartunez ikusten nire zerdekien eta Mega Man 3 dabiz, klasiko bat, Nintendokoa. Bai, zuzenean ikusten zabiztenok pantailan daukazu, Hori zera. Eta, hainbat eta hainbat joku. Urrengoa Mega Man 8 da, gero Metroid Prime 2 dator, Final Fantasy 15. Osea, dare, zerrenda badago, ez? Lander? Bai, hori da, webgunien bertan horrezkedi hildeko zu goizen. Eta bertan ikusten da no gengo da ben, ze speedrun mota izango dan, azken speedrun mota desberdina dauz, ez? Edozein euneko gaz joku epasetie, geuza berezi baten bile jutie, objetutanak lortute, zailtasun zailien, alako gauzak, ez? Final Fantasy 15, bai, osea, que estie bakarrik retroak. Ez, danetarik etzen dabe. Ez que nik ikusten eban, ikusi izan dut, eta esan dut, hemen jendia ze gaixotasun, ez? Honean, baitxasunakin. Esaten eban, a ver, jendia zetan da bien, eta, ostras, nago ikusten noin titulua, beti arrapado, parian arrapado dena, ikusi pixkat, flipao, eta jazta. Nago ikusten, Arkanoidetik azteza, eta gero ikusten zute Dead Space, eta, ostras, vale. Osa, que posten naiz. Dizeles ja dituekaz ondo dakizenak zenba denpora gongo dizen jolasten, bertan gitarra hauen alzu ikusi zenba denpora mongo da ben, Arkanoida ikuste duzu, eta 30 minutxuten gaindituko da bela. Una bakarra gongo dala, edo igual nortxuk egongo dizen komentetan, oso ondo montu. Estimatutako denbora, ez? Eta, bum. Hori da. Hades be bai, 50 minutu. Larun batean dago Elden Ring versus Sekiro. Iluntzeko zortzirak eta laurden. Elden Ring versus? Sekiro. Ez dakit nola ingo duten hor. Bai, gauza berezizek etzen da bezu, bai, alako ronjak batxeta berezizek atzen da bez, edo pikotek abiltzen dira jolasten, danetarik, Osa, oso gauza interesgarri dauz eta giro oso politzen. Bueno, Lander, zuko hemen ingo zu, gero apuntau eta gero ikusi eta hola, ez? Batzuk bai, edo YouTube entzuri barik arraitzu da, hola. Baina, oso ondo, de fondo eukitzeko askotan afaritzen edo alakotan, oso ondo segiz izan. Hori izan zuen, pila gustatzen zitena, jolasten nahi naizenean, alboko pantailan jarri eta ikusteko. Gauzeiz inkreibleak ikuste dituz. Baina hori Cities Skylines jolasten, ez? Bestela, izan bia da, ez? Deskonzentraren gozaitu. A ver, Flight Simulatorren, pantalla principalare ez demora uzien bestera behira hola izketa digidez, orduan. Eta zela itzen duzu Elden Ring versus Sekiro bat? Baukiko da horra salpena segurunik, Ez dakitzelan plantilko biroengo honetan, baina euskalo. Ez que gauza beroso berezik etzen da, bez, inoz aipatu izen dut, irratzaioan The Legend of Zelda Link to the Past eta Super Metroid batera batzen dauzen ronjak bat, eta bertan, speedrun haitzen horrekaz, da alako zorak erizek orduen, danetarik. Eta bai izan berra bai, aparte, hori itzen da, bela, dirue batu eskaintzak etzen da ez doaitzak, eta gero aurten adibidez, minbizizen, fundazio bateri bideratzen dutxe diru dena, alako gustatzuk etzen da bez. Humble Bundle berezi betekie, justo, egunotan egongo dana, Bayonetta, Borderlands 2, Celeste, euskeraz dauela, alako jokuaz. Bai. Orduen ja da ekimen batez, asko hasi dana, eta geroz eta jente gehiago inguruen. A ber, ikusi dozu, ez? Baldur's Gate 3, zapatu gabian, ez? Ordu batak eta 30 eta pasatzen dau, teorian 35 minututan. Mae dalako batek, oso ondo. Jazta. Glitcha ez da izango, baino izango ze konkretu honekin inberba, honekin pinpan, eta gero esplotauko dauz ez, eta venga. Jode, oso txulo hau, hola, apuntatzeko agendatxo bat eta albaldin bada. Sekulan eban ulertu oso ondo hau, Osa, kasa hundirik enotzan, jolasa beti parian topa ditzutenak izan die,
Bai, errapetan Baina- basoia bat oso salizarena. Karo, ezagunen bat edo, ostra, baina deja Bani, tokau. Dark Soulsak gozatu ditut. Adibidez. Jo, adibidez. ba, ez dut ikusi, karo. Nito batzen da Dark Souls eta, bueno. Por cierto, orain nahi gala espirraneatik, orain dela demora ez asko atera zen, ez? Hemen gemerontzea taldeko norbaitek munduko Bai, amarronen artean egin zula Bai. espirranen bat. zetan, txan, ber, nien esan. F0-gaz, F0 izagazan Ah, bat, hori uste da. dut, baina gero beste bat egon zan be, bai, ai, ez teko buru noin. Bai. Jo, aberregunen batean ikusten deun geure komunitateko bat, amen. Kristona izan. Edo, a ber, hemen, baina esaten dut, eta igual eitea saio batian gonbidatu, Baita, ipintzeko speedruna eta kontatzeko. A ber, Hori da. zetasunak. Bai, Bai, eta nola preparatzen F- zean, eta... F0 gazan, bai, justu norbaitek. Hori da, norbait. Norbait. Ibili bastante topera, justo etan ibili bastante topera gein jaman kontuakin eta bai. Bai, ibiltzen joku probetan da, hola. Hori da, Bai. hori da. Bai, badau, segarren postuen, ez dakit dutzen momentu jarratxiko da ben, baina munduko segarren postuen aurkitzen da, Ostra, speedrun.com. ba, norbait egon bidaten biako dugu eta berak asaltzeko onduen. Hori da. Bai. Bale, bane baduzu ja Games on Quicken ezten dugu, eta... Hau ez dut itxiko, Aritz, Bai. ez zu komento, bez? Bale, ba, bueno, justu atera da aste honetan zea, bueno, argazkia jarri, ez dakit, bale, Damian badauka argazkia. Ya está. Ba, hori... Gaur astelena bai, baina gutxi gora eran, ba. Neuken argazkia, zik astelena hor ni joan erakustea. Vale, Ba, bueno, vale. Steamek atera du alako infografia bat, 2008an, top 10 jolasak diru gehien atera dutenak, ez? Steamen. Eta, bueno, batzuk logikoa daude, lehenengo adibidez Baldur's Gate. Gotia. Atera dituna, 657 milioi dolar Steamen bakarrik egitzeiten. Posten naiz. Konsoletakoa. Posten naiz larian egaitik. Piat izango da, bai. Konsagratuta zegoan estudio bezala, baina honeia ematen dotza... Nik uste ya dagoela Microsoftek erosteko bezala. Bai. Ja, bai zertatu zaion larianei nik uste hone, eta ez gara sartuko debate askoan, baina osea, urrongo jolasetan jarri du nivela ainaltuk, ez dakit bere kontra esote du horrek jokatuko. Bueno, baina hau da, ez? Bai. Dizdira itia momentu baten, historian, eta gero bajatzea sekula iristia, ez iristia baino, nire ustez. Eta demean, diru hori patrikan daukazu. Bueno, materialismoa. Baina, urte pilaket darako gauza egiteko aukera. Rekeik esaten da txatean, DLC-ak etaratzeko. Espero do DLC-ak egotia, ez? Baldur's Gateen inguruan asko. Baldur's Gate baten DLC-ak onjokan ateratzen da bizenez, ba, Baldur's Gate 3-ari espero DLC-ak asko irautia. Eta gero, ni bai, pixkate sorpresara mandot Hogwarts Legacy-ekin. Ze bai, asko entzun zan, baina, bitxu nun bukatu da ben, eta posten naiz, bai. Ze estudio txiki bazan, ez da? Bai, ikusten ez dian nantzatai Hogwarts Legacy bigarren postuan dago. Ja, Baldur Gate baino diru gutxiago, baina alare asko, 351 milioi dolarreko irabaziekin. Eta, bueno, zerrenda igual esango deu, ze bat dago, atentzio mateguna. 3. dago Starfield, 2. Resident Evil 4 remasterra, 5. dago Sons of Forest, 6. dago Armored Core 6. Hori, Armored Core 6, 7. dago FIFA, FIFA, ez da FIFA, Football Club, baina bai. Football Club 24, FIFAren oinardekoa. 8. dago Star Wars Jedi Survivor berria. Probatzeko daukat. 9. saldatu ingoet eta 10. esangot. 10. dago Cities Skyline berria. Ketzan oso ondo atera, ez dakit konpontzea Bueno, a ver, buga konpondutakoan ikusi miako da, bai, ze moduzko jokoa dan. Ja. Baina, 9. eman digu atentzioa, ze nik uste inoketzula imaginatzen top 10 sartuko zenik. Salmentetan ere ez nun esango egongo zenik, eta irabazietan are gutxeago, baina da, Lethal Company izeneko jolas bat, jolas india da, argi dago, ze grafikoki simplea da, ez dut esan nahi
grafikoki simplea dian jolas guztiak india da nik, baina antzematen da jolas bat dala pare bat, o hiru, o launen artean egindako jolas bat. pertsona bakarrak egin Bueno, begira, are gutxiago, pertsona bat egindako jolas bat da, baina, bueno, nahiko divertigarria da batipat online ibiltzeko, ze lau pertsona arteko modu kooperatiboa onartzen du jolasak, eta batipat lagunekin da ibiltzeko nahiko divertigarria da. Batipat famosoin da, streamerrak egin dute famoso, Twitchen eta YouTube eta holako plataformetan ibilita. Eta, bueno, jolasaren premisa esplikatuko izuet, alako estralurtar batzuk zeate, konpainia batentzat lan egiten dezutenak, eta konpainia jartzen dizkitzute epe batzuk, lehenengoan da, 3 egunetarako ez da izen bat 3 lortu behar dezu. Dirua nola lortzen dezu? Aterrizatzen zea planeta baten ilargian, usted Jupiterren, batzuk Jupiterreko ilargia daude, baina beste batzuk alako sateliteak daude, eta horra, eraikin bat dago, eta eraikin hortaz sartzen zea, eta hor, txatarra eta olako gauza bildu behar dituzu, non balore bat daukaten. Eta hori saltzera eraman behar duzu. Ze gertatzen da? Partida horietako bakoitzak egunan zikloa dauka, eta hiltzen mazara, partida amaitu arte hildaz zaude. Eta zure taldekideak aurrera jarraitzen dute. Bakarrik, mundu edo pantaila horretan, aurkariak daude eta zuri ez dizute utziko gauzak hain erraz egiten. Eta jolasa pixkat, esan dezakegu bildurgarria bezala, bildurrezkoa dela, ze iuna da, soinuakin asko jokatzen dezu, azken finean, zaitu hartzea jokatzen Discord eta olakoak utzi alde batera, eta jolaseko mikroboipakin erabiltzen mikroekin. Eta oso jolas nahiko divertigarria irutzen zait, hori, lagunen artean pixka partidatzu botatzeko, eta zera, ez dauka sakontasun handi jolasik, naiz eta orain atera dioten workshopean, ez uste workshopean dala, baina modak sartzeko aukera, baina, harrigarria, $52 milioi irabazi ditu, jolas bat. Lethal Company izango zen. Lethal Company da. Justo azken aurrekoa ikusten dana pantailan, $52 milioi. Bunimelok esaten du, ez da tituluaz enterau. Baina nik uste jende asko ez dakila orain di jolasunen berri. Bai, hori da. Zerrenda hortako danak ezagunak egingo jatzue, bai. Ez? Aunque sea izenagatik, eta neri Lethal Company nik enaban ezagutzen. Zuek esan dozu streamerrak ibili izan diela azken aldean. Bai, nikon ja hilabete bat edo bi hasi nintzen ikusten, ez? Berez, urrizen kaleratu zen joku da, urtean maieran estrenesan. Eta nahiko azikeratik eukide barrakazta bastante, eta jenti jolasten ibili da, azkenin, aipatzen dugune gaitzik, ez da justo kooperatiboan lagunekaz jolasteko oso aproposa, barra batxu botetekoa. Baina gero, hori justu txo workshopa aipatu duzu aritz, baina bai irakurretoro korrien errepikekorra dela, ez? Ja, behin etxai edo monstro bakotxan, ez? Indarguneik alguneik ezagutzen duzu zenien, ja behin da barrero goza barri nitxe zabizela, zentsu horretan. Bai, horretik, da Among Us bezala. Oda, partidatzuk ondo, baina ja segituan errepikakorra bihurtzen da. Eta bueno, barregatzu bota, jolaz da garestia, €9 eta piko dago, Steamen behintzat. Hori da. Eta listo. Niri gogoratzen asko, beste, ez da justo hau tiro joku edala esan behar da, baina bai badabe bai etxaizen kontra sartu, da altxorra tatien jokue, Deep Rock Galactic, ez dakit ezagutzen duzuen. Rock and Stone, beti dabiz, erraiten da, beti dabiz horregaz gota era. Eta honek ja, arrakazta nahiko ikideu, Steamen, 80 badeko egunetik, puntuazioa, jente pila jolasten deu. Eta antzeko kutsudeko, baina honek bai ikusi dut, kuidabela, egunerak eta taldetik jarraipen handize. Horrezak Lethal Company jarraitzuko ote da ben, bakarrik garatzen deu. Gogoela indiru pila erabazi deu, halko du sortu taldie, eta bizize emoten jarraitzu joku hori, baina hori da ontsi momentuen gainditu biherko da bena, ez? Estanketa geratu, edo benetan eguneratu eta eduki parrize. Erliak zezen dagoela esan behar dabe bai, orduan baitxaki hori deko, osake. Nik uste inteligenten handiola, ez? Modai ofizialki irekiatea. Horre bakizu, pila luzatuko izula bizitza.
komunitatea lana ingo izute balde. Hau da, Bai, eta gara justo bizen jentie kontrate gurien be, bidea proposa topetako, ez? Badakizen jentie eta jokuen interesa deko nabe, bai. hori da. Bai, ez dala, da irabazi harreman bat sortu lehikela, hor. Claro, claro. Deep Rock hau ikusitxan egoan. Ez dakit eskaintzan egon zarrin dela ez asko egon itzan begira. Ba, sale pillo daikoz, Borderlands rollo bat, ez? Estilua eta... A ber, nano batzu die, kobasulotan, baina... Bai, baduka pixkat. Nire oso ondo da, nik ez da jolastu, bai da beste lau jokalarintzako tiro joku kooperatiboa, baina fama nahiko txu hartu dago azken egietan bai. Eta, bueno, esan beharra baita ere, esango jolazo beti izena. Lethal Company baiter puntu fuertea da, grafikoki egin da simpleak, edo zein ordenare patatatan da bilela, orduan. Horrek asko laguntzen du saltzera jolaza. Ja. Claro. Ba, bueno, igual analizira pasatuko, ez? Ados. Bueno, bai, komentatzea azkenengo albiste bezala, ez dakit, komentatzea esan edo ez, irten diela eskuko ordenagailu berriak. Bai. Eta igual lotzen da pixkat, ez? Analiziakin. Bai, hori zera, ikusi dugu alde batetik MSI-in eskuko ordenagailua, hau da Steam Deck anteko gailuek kaleratu dabe, ez? MSI Claw A1M deitzen da. Eta bestaldetik Ayaneo enpresa txinatarrak ja nahiko ezagune dela mundu honetan, kaleratu dugu oin beste modelo barri bet, Lite deitzen dana. Eta honen interesgarrezen da Steam OS gaz esterne dela. Kontu da, ez dela ofizialki, ez da bela elkarlanik Valve-gaz hau kaleratzeko, erabilia belako fork bat ja badauena sarien. Eta orduan ez dakit zelan funtzioneko da ben. Honen arazoa beti zeten da presizoa, bai MSI-na eta bai Ayaneona, nahiko garesti zebekitzen dire Steam Deckan aldien. Baina, bueno, ia bentset interesgarri da ez, kompetentzia ikusti esentxu honetan, eta, bueno, apurke, batzuk, geuse batzutan hobetzen da bez, ez, eskuko gailu honek, eta, bueno, neko interesgarri ikusti, bai. Eta puntazoa bentsatze jat, Steam OS sartu izana, Benetan. Ia zelan fontzioetan da gero da eguneraketak eta batez. Bai. Hombre, honena izango esan Valvekin elkarlanean egitea. Hori dela asmoa azkenien Valvena atorkizunera begire, esan bien eurek Steam OS publikoen gure biela, eta donok erabilelezetia momentuz, ez da be hori, ofizialki publikeu. Bai. Baina, berra. Oso ondo. Bueno, orduan, honekin lotuta, gaurko analizira pasatuko da, eta ondo baderitzo ze, karetatxoa sartuko dugu momentu batean. Analizia. Eta bueno, hemen ga analizi egin, Aritz, bota. Bai, bueno, esaten eginean bezala, ez? Kontsola pila bat aidea ateratzen, bueno, kontsola edo, ezaki, PC eskukoa, geramangarria, edo nola definitu horiek. Baina, bueno, horiek potentzia handikoa dira, eta modan jartzen nahi dira baita ere, tiporretakoak, baina potentzi txikiagokoak. Hau da, Game Boy formatua izaten dute, Game Boy Colorra, nik gehiena Game Boy Colorra gogoratzen dit itxuraz. Game Boy Color baten formatua daukatenak, baina bat bali dutena, hori, emulatzaileekin jolaz, aintzinako jolazeetan ibiltzeko. Markatuan pila bat daude horrelakoak, Retroid Pocket, Anbernik RGO eta Mouse DXX, RO eta 6S, pila bat daude horrelakoak. Baina, bueno, azken aldien bat jarri da modan, izena una Mio Mini, eta orain atera duen bertzioa Mio Mini Plus, pixkat handiagoa dana. Eta ni nola, trauma naukan, ere Game Boy Color berde pistatxoa galdu nula, eta trauma daukat, Game Boy, bueno, galdu egin nun, apurtu intzan, baina ja ez daukat. Eta nahi nun euki, kontsola bat zeiteko. Ez da berde pistatxoa, baina nahi nun emulatzaietan da ibiltzeko, konsolatxoa ibiltzea nahi nun. Eta, bueno, hau gogoratzen naiz Gemerantzan Telegramoko taldean zitale jarri zula, oferta atzegon, AliExpressen uste zara, ezkiz banago. Eta
Eta nahiko presio honean zegoen, eta behira zen, pare baina bideo ikusi nituen analiziak YouTubeen, eta zen, behira, erosingoet. Eta, bueno, pixkat azalpena emango eskitzute, teknikoki ARM Cortex A7 Dual Core prozesaioa dauka, 1,2 GHz-okin, pantalla IPS bat da, 3,5 pulgadakoa, eta erresoluzioa 740x480, memoria RAM 128 megabaitekoa, memoria SD, micro SD-ak onartzen ditu, 64 gigakoa onartzen du adibidez, bateria 3000 mAh ordukoa dauka, USB tipo Z-tik kargatzen da, Wi-Fi are badauka, ez diot oraindik asmatzen Wi-Fi zertarako bili aldezu, baina bueno. Igual eguneratzeko edo izango da, emulatzaileek eta lakoak? Ez dakit, nik ikusi izan detenean, jendeai bintzat sartzen dute, zeatik, fizikoki sartzen dute aktualizazioa, baina igual badauka aukera, probatu erdet hori behiratu erdet. Eta, bueno, prezioari daukionez, €1 ingurutan aurketu zakezute, adibidez Amazon, olako deindetan, baino, tartean behin ofertan egoten dira, adibidez nik izan duen bezala, AliExpressen, gabon aurretik izan zen. Eta hori, €50 atera nun konsola, fundarekin, eta baita ere memoria txartelakin. Eta bastante ondo dago, gainera memoria txartela. Bidali neba, oinu, batzu justo, egon zala beste saldoki baten alako AliExpress antzeko baten, ez dakiz ematen, €40 dolako zurretan, txarteli barik eta holan, baina oso merke alako gai. Dago oso ajustauta dago presioa, Bai. Osea, ikusten dabe hardware aldetik, gaur egun ikusteak atxarro, bat 128 mega ramekin, ez da normalena. Ikusten da dago lain da, ikusi, honek funtzionatzeko ze bioguta. Ze aski montauta, oso ondo, da... Bai, dago jarrita, maksimoa ze emulatuko du. Eta da, maksimoa emulatzea PlayStation bata, eta 12 bitekoa. Adibidez, Nintendo 64 ez du emulatzen. Ze hori ja 64 bitekoa dalako. Orduan jarri dute muga, PlayStation bata izango da muga. Bueno, ez dakit potentzialdetik zion diago, PlayStation bata edo Nintendo DS, baina bueno. Eta jarri dute muga hori, eta esan dute, hori justuan emulatuko duen hardwarea hartuko du. Eta hartara, hortik beherako guztia ondo emulatuko du. Eta halaxe da, hau da, Game Boya ondo emulatzen du, Game Boy Advance, Neo Geo, Mega Drive, Atariak, arcade konsola, bueno, arcade zela rekreatibetakoak, bai, haude, eta bastante ondo dago, hau da, €50 inguruatik, nahiko konsola ondo dago. Anbernikak zedie, ondixauak aritz. Zer, barkatu? Anbernikak, die beste, justo entxe panteian garela ikusten. Bai, pixkat tamainoz dira handiagoak, igual eskuan eukitzeko, nik eskua handia euskatela, hau pixkat igual batzutan pixkat txikia egiten zait, orduan hori zeuek eraki berdezute. Ja, igual dago ondo, hori zuk erabakitzeko, poltsikoan eraman edo nola nahi duzun, hori erabiltzea. Hori da. Eta bueno, errendimenduz oso ondo dabil, PlayStation bateko jolasi potenteena sartu izkiot eta ondo dabil. Nintendo DS-ean, bueno, ja zenbait gauza pixa potenteagoa dira, eta gainera emulatzaia oraindik dago lanean nahi dira oraindik, ez dago oso pulituta. Eta gero ukipen pantaien roia dauko du, bai, ez da Nintendo DS-ek, joku batxetan... Bai, hori, botoi bat izakatuta aldatu egiten duzu pantaia, goikoa edo behekora, pero beste botoi batekin zakatuta, direkzionala depadakin taktila manejatu izatezu. Jode, ostras. Eta bai, igual dibujatu ezin dezu egin edo zaila da dibujatzeko, baina tokiaten klik egin behar bada, egin dezakezu. Eta bai, ez da berazo. Gainera, Nintendo DS-eko jolas askok zetorzen preparatuta, taktilak ez bezun funtzionatzen ere, gutxienez minimoki esperientzia bat erabilia izateko. Eta, bueno, botoiei dagokionez badauzka, honek bintzat, mini plus dauzka. D-pada, kruzeta, start eta select botoiak, ero A, B, X eta Y, eta ero atzean dauzka PlayStationa bezala, right, left, eta right B eta left B.
Eta, bueno, gero beste botoi badauka, baina ja botoi hau da sistema operatiboa edo konsolaren... Menura juteko. Bai, bueno, eta gero Joysticka faltan volumenaren botatzen botoia. duzu? Nik, azken finean jolaz Claro. ia guzti hauek jokatzen zian analogikoa. Ego analogikoa, Danak, digitalakin barkatu. Bai. Justo Nintendo 64 alduko zala, ba hor bai botako Hori da. Ja, baina, claro. ja. Ondo pentsauta. Eta bueno, nahiko ondo dabil, esan detena, erosotasuna komodoa da, bakarrik nik esku handiak izatean, ba, igual pixka txikia gehatzen zait, baina, bueno. Tori berzina handize dala, txikizagoa dagoela. Ja, ba, hori da, milio minia hau plus da, baina plus gabekoa pentsatu nun jo, eura izango zela txikia. Ja. Mini hau mientzat, Eta, ez? hori da. Eta ero, errendimendu aldeztik ondo dabil, bateriak dependitzen du ze emulatzen aizean, ez da berdina Game Boya emulatzen jarautea ke PlayStationa edo Nintendo DS-a. Hauek gehiago txupatzen dute, ze azken fina prozesailua gehiago, esfortzu gehiago inberbaitu. Eta pantalla bastante relatiboki ona irutu zait, hain prezio merkeko gailu bat izateko. Resoluzioa esan detena, 640 bider 480 da, baina brillo aldetik eta bastante ondo dago, hain merkia izateko. Eta, bueno, 3 bete terdiko pantalla baten bestuz lebier askoz bereizmen gehiago, ez? Ja. Ez que justo, hori da, justo hori eskatze jatzu, ez? Eskatze jatzu, ondo ikustia, guzkiakin eta alik eta ondoen reakzionatzea, baina hori, ez tozu biak resoluzioa, ez tozu biak, eta FPS-a be, auskalo, baina joku honek zeukiko zeben, ez? Baina 60 FPS ba euska pantalla, gen ikuste. Bai, baina esan eta merezi zeban, ero ja, bueno, eske hori dauka eta listo. Ez, ja, jolas hauetan, garai hauetan, 60 iraiatzen bazan arraro izango zen. Hori, ba, esaten dut, igual honena kapatzea bateria aurrezteko. Bueno, ez dakit aukera hori daukan, hori ez dakit aukera daukan kapatzea. Ja, ez esan iten dut, baina ondo. Eta gero, sistema eragileari dagokionez, nik dakidanez, ez dakit, pentsatze beste batekiko baina ofiziala Onion OS da, eta nahiko erreza da, deskargatzezu, tarjeta zeara pasatzen duzu, tarjeta SD-era, eta ero ja, ez dezia emulatzaileak eta jolazak pasatzen. Zu tarjeta barik erosi dozu haritzu. Ez da, txartelakin. Eta txartelak instalauta ja Onion, no ez? Bai, 5.000 pasa jolazak azki. Bitxu, bai. Jolaz batzu japonieraz zauden, edo txineraz, baina, bueno. Ja. Ikasi behar haritz. Eta gero eurek emulatzaileek erabiltzen dauzenak zelakoa dire, oza, betiko ohikoak dire, edo bereziki presteta dauz Onion OS eta milorako? Batzuk bereziki prestatuta daudela dakit, porque, karo, saiatzen zean, zuk emulatzaile bat egiten dezunean, generiko bat, saiatu hartzea aldik eta hardware gehiena hartzen, eta aldik eta hardware gehienean, errendimendu más o menos ona ematen. Baina, hemen, errendimendu hardware praktikamente espezifikoa daukazunean, saiatu lezketzu horretara adaptatzen eta orduan optimizatzen. Orduan, ikusituten emulatzaile gehienak ez dira ordenagailuan erabiliko nituzken emulatzaileak. Ez Game Boyanak edo PlayStationanak. Ez gogoratzen izena zein duten, baina bakit horiek hiltzei dela. Alare, bakit batzuk gai diala, ordenagailuko batzuk onera porta egiten, adiz PlayStation batekoa Duke Station dana, entzundetai diala porta egiten, baina momentuz ez da hori erabiliena. Bueno, metxet, horretarako egokitute bau zen eta bar, nikoa da, askotan rollerik handizena hori zetan da, generikoa da nien eta gailu barri bet, gero hori konfiguratzie edo prestetie batez bezpadekon soporte askorik, ez dineka dediko buruen, justu soporte asko deko lez, goza pillo dauz, tresna pillo dauz, dana ondo jartzeko, baina igual beste gailu batzuk, ez tekie laguntza hori edo. Eta baita ere, erreza da, sistema operatiboa jartzea, emulatzeak eta jolazak, baina hori ere lan hori ezbazuna hori hartu, batzutan intertentzia hoten dira. Batzuk, 64 txartelerako, irudiak, deskargatzen duzu, eta da literalki kopiatu eta pegatu. Eta jazta, sartzen duzu txartela, eta jauzketzu ez dakiz emat 1000 jolaz. Ja. Orduan. Zenbateko txartela, bakatu, Lande? Zenbateko txartela zego zonzuk? Duitalau, eta ja, tope.
Ez que horregaz, 5.000 joku. Ja. Be- Eta orduak? Orduan nola esatezu. Zenba sartu Bateriana? gatzu? Ez zuk sartu gatzunak? Ez dakit. Baina bastante, ze hemen ez daukat, beste zer ibiltzeko. Ja. Ja. Makakin Jo, milio Lako be. zer, imaginitu da proposa ez, batez behun mirrezan lanien, trenien edo busien eta bar, oza hori, atako bat etxezu kaina gana horreri. beira, gabonetako oporretan junginean zehara. Bienara junitzen, bidaia, hemen nahon Graz irian naho, Austrian, eta bidaia izan zen 2 ordukoa autobusean, 2 ordu eta 4 ordu. Eta konsolakin junitzen jolasen, eta oso ondo. Hau da, neko erosoa da autobus batean juteko, eta Baina horretako goa moteste, oza, justo askotan petzeta dut, ja. Hori askotan petzeta dut, ez, ja badekote alako gailu bet, horretarako, ez, alako emulatza egiten dabiltzeko horren ez dut erosko beste bat, baina justo horretan pentsekeran, ez, autobus hartzerakoan, edo danadalako garraio publikoan batez be. Jo, alako beste kontsola txikitsu bet eraman garrize oso aproposa da erakargarrize dela izan. eta gero esan detena, ez, pixet formatua gogoratzen dizu, garai bateko Game Boya nahi gogoratzen dit. Nere lehen kontsola izan nuna, Game Boy Colorra. Eta, gero, nostalgiaren parte hori ere badauka, ez? Ze bestela emulatzea ditut jolas hauek ordena joan. Baina, bueno, nostalgia parte horrek badauka. Erosteko orduan izan zuen bere bisua. Oso interesgarriz, nik bentsete jarraitzita zelako gailuek, eta inoz jauziko naz, seguru, baina oso interesgarriz jakitzi hau ondo dagoela. Oso ondo, mila esker aritz. Bai. Bueno, nik uste dute ja denboraz pasatu gala, betiko antzera. Así que honekin eskerrik asko entzuten egon zaten danoi, eta datorren astera arte. Eta gure Aritz eta Lander baitza. Zuek esan, nahi dozuna. Bai. Eskerrik asko da egongo gara, ondo bili. Bai, venga, Buni.